Xabi Osa, 29 urte, D-. Normaltzat jotzen dugu gure modukoa izatea, eta ezberdina den horri arraro begiratzen diogu. Gehienak begiratze horretan soilik geratzen dira. Gutxi batzuk ordea, iseka egiten diote desberdina den horri. Eta barreak jasotzen dituen persona horren bizitza kaka zaharra bilakatzen da. Beso erdia falta zaio Xabiri, eta beste eskuko atzamar batzuk. Gaztetan bullyinga sufritu eta zuloan egon arren, egoera gainditzeko kuraia izan zuen. Arreta merezi zutenengan jarriz, eta ez sufriarazten zuten haiengan. Kirol alboan izan du beti, surfa, snowa, azken aldian crossfitean dihardu buru belarri, maila oso altuan. Ez dute esango kirol egokituan dabilenik. Xabik, beso eta erdiarekin, gehiago egin dezakelako, beste askok baita 4 besorekin baino. Bueno, arratsaldeon Xabi, eta eskerrik asko zure denbora ematearren. Pixkat, zure agenda ikusita, gogoratu dit Markel Irizarrek esandakoa, eta esan bera urte baten saiatzen dela 2 bizitzen. Eta zu pixkat bide horretatik zuaz, ezta? Ba, eskerrik asko zure denbora, ez? Oparetziagatik neri, ni hemen zurekin egotia gatik, eta sentitzen dut, porque azkenean nire bizitza entrenamenduekin, boxakin, ez da erresa, eta ez da egite azkenean egun batek esaten ziten ez, zenbat gauza egiten dizutuzun zuk egun baten, ez? Eta bai, baina hori da nire gustatzen zaitena, kaina, eta bueno, azkenean egunean zehar esperientzia desberdinak bizitzia, eta ez naiz geldi egoten den pertsona bat, eta beti bilatzen dut gauza egitea. Eta bueno, eskerrik asko etortzeagatik hemen Jurreta Durangora, eta nirekin hitz egin izan nahi. Zerraldora, hemendik urte askotara, espero dezagun, zu nekatuta heldu behar zera, Ba, bueno, nekatuta bizi naiz, Hori ba. Azkenean, egun bukaeran, juten naiz zoera, baina kao. Seko, azkenean, sentsazio honekin, azkenean esaten dut nakandana emanin dut, ez? Eta horrek ematen dut niri satisfazio bat, hemos dado lo que hemos podido, eta bitxar geixo. Oain pixka sartuko bera egiten duzun deporte horretan danean. Lehen anekdota moduan kontatzen nizun, lehenengo aldiz nik ikusi zintudan izan zala, orain dela urte asko, zure aitan jatetxean Urgainen Deban, batian etorri zen kamarero bat, zerbitzari bat, gauzak ekartzera, eta nire nintzen konturatu, baina gero esan, gesto raro egiten duen da. Fijatu da, besoaren zati bat falta zitzaion, baina kriston irribarria zeukan. Eta hori, emaztearitan eri gelditu zitzaigun, ez? Eta gerora pista jarraituta, topatu nuan, ez? Nola, snowa egiten zen nuan, eta gero, orain crossfita, ez? Eta irribarre hori gelditu zitzaigun, biloi, eta esan genduan, ostia, puto amo. Beste elkarrizketa baten eta entzun izan dizut, ez? Zuk penarik ez dezula sentitzen, etortzen zaizunean pertsona bat hau edo bestia gertatu zaiona, adibidez zuen crossfit boxera, baina ni momentu horretan ez noan penari sentitu esan nuan. Ostia, honek bai daukala barruan indarra. Indar hori baina, gerora ateratzen joan zera, ez? Hasieran zuri beso bat falta zaizu eta bestian atzamar pare bat falta zaizkizu? 3. 3. Bueno, dauzkasunekin asko egiten duzu, ez da gutxi. Eta baina hasieran zure gaztaruan nola gogoratzen duzu? Ze esperientzia ez da hain polita, ez? Gaur egunetik igual ikusita. Ez, gogorra izan zen, azkenean diferente jaiotzen zera, garai hartan, gaur egun igual pixkat hobeto ez, baina garai hartan diferentik izatiak, ez da egite zergaitik, baina umietan retxazo sentimendu bat edo, ez? Diferentia nintzen eta burlekin, ez? Se trasladaba en burlas, ez?
Eta gorra izan zen, porque zuk txikita nahi dezu enkajatu, nahi dezu taldian parte izan, eta bueno, diferentia zianez, ume askok ez dute nahi zu talde horren parte izatea, ez? Eta eukin nituen burla asko, eukin nuen bullyinga, eta esan, gogorra izan zen, ume batentzako, ez? Hori oso gogorra da. Asik etzan gaztaeruan etzan oso garai on bat izan eretzako, baina azkenian beti euki izan dut zeo zerrona, ez? Izan dela nire familia eta nire lagun nire kuadrilla, ezta? Eta igual etzian asko, baina nik ikusten nun nire bizitzan parte negatibo hori, ez? Zala, gustatu nahi izana, pertsona batzui, burla iten zidatenak, ezta? Eta hortan fijatzen nintzen, eta nintzen fijatzen lagun on horietan, eta nire familian. Eta hasi nintzenean, nire bizitzanakan gauza on, pertsona on horietan fijatzen, dan aldatu zen, ez? Nire lagunek ez zidaten galdetzen Xabi aldezu bizikletan ibili. Esate zioen Xabi, bizikletan ibiltzea guaz. Nire aitak ez dit inoiz esan Xabi ezin dezu hauin. Beti animatu dit nahi nuan aitera, ezta? Eta horrek indita aurrera botatzea. Azkenean, ume batek pentsatzen dula ezin dula izerrin, dakazu lagun talde bat, esate dizula, Xabi, guazen eskalatzera, o Xabi guazen snowboardera, o Xabi guazen hau itera, eta zu bat gehixo zera. Eta aitaki eta familiakin berdin. Talde bateko partaide normal bat. Claro. Eta batzutan hori da bilatzen den gauza bakarra, ez taldeko zerbait izatea. Bai, baina askotan gaur nahi dugu pertsona batzuk gu onartzia, nahi dugu onartuak izatea, merezi ez duten pertsona batzungan, ez? Ez da merezi ez dutena txarra dirako, baina azkenean ez diozu mundu guztiai gustatu behar. Eta energia asko galtzen dugu talde bateri agradatzen, eta dakagu talde bat, dagoela gure atzetik, maitea gaituztenak, digutenak, eta askotan fijatzen gara, txarrian, ez? Eta eskertu pertsona hau edazkazula zure bizitetan. Jun, behaien atzetik laguntza bila, babes bila, ze horrek botako izu aurrera, ez? Zure energia guzti hori pertsona edo pertsona horietan enfokatzen. Eta zuri eman zizuten babes horrek, ez? Hasi zinania pixkat hori visualizatzen da horrengan arreta jartzen, orduan hasi zinen pixkat egoerari buelta ematen, ez? Hori da. Eta horrek lagundu zizun bestia beste, estatu batuetara joan eta lana egitera joan zinen, amaitu zen duen ikasten. Ikasten, bai. Bai, azkenean beti hasi nintzen aurrera botatzen eta ikusten nire barnean akan, ez, energia hori. Eta bukatu nituen nire ikasketak, goi mailako ziklo bat nuen, informatikana, eta nahi nuen ikasi. Eta erabaki nuen, estatu batuetara jutia lan egitera. Aurkitun lan batan, pasu nuen urtebete eta gero, ikusi nuen ikasten jarraitu nahi nula, baina ez ikasketekin, baizik eta esperientzia bizitzen, ezta? Eta karrera bat hasi nuen, eta postu urtez egon nintzenan. Eta hango kulturak eman diten klase edo erakutsi diten guzti horrekin, ni oso gustora ibili nintzena. Eta orduan hasi zinen pixkat ere ezagutzen ez crossfita hori berandu etorri zen, baina bai pixkat strongman eta horrelako gauzak, ezta? Hori da, bai nik entrenatzen nuen gimnasio baten, eta asko entrenatzen nuen egunero, isa. Eta ezagutu nuen lagun bat,
eta larun bat, goratzen naiz, larun bat zala, eta esan ziten, Xabi, nahezu gimnasioa etorri, dago Washingtonetik ordu betera, eta zan ere lagun eta entrenatzailea, momentu hartan. Eta nik nion nizerrei ez esaten, porque nahi nuen beregatik ikasi, bea powerlifting egiten zuen, eta nik, eukin nuen garai bat, nun nire gorputzakin gehi obsesiatu nintzala, eta azkenian nire fisikoa zen, niretzat nahi dut fisikamente ondo egon, beste pertsona batzui, beste pertsona batzuk niri onartzeko, eta ja, hor bukle txarro baten sartu nintzen. Baina lagun honekin, hartu niraki bat, nahi nula kirolain, baina fuerte goteko. Ez gorputza bat edukitzeko, baizik eta nik nahet fuerte egon fisikamente eta nire burua ere fuerte egotia. Orduan berekin hasi nintzen, eta eraman ziten gimnasio hontara larun bat baten, eta ireki genuen atia, eta ikusi genituen harriak, sartzeko, kriston gizon haundi bat, irrifarre batekin, eta claro, ikusten zunean olako, pixkat intimatidu, baina irrifarre horrek azkenean ongi etorritasun bat, berotasun bat eman zigun, eta Strongman materia zakanan, eta nasi ginen entrenatzen. 6 bat eta gero nire lehenengo kompetizioa inuan, Openian, pertsona Biesku Bianca, pertsona normalekin, eta oso gustora. Ikusi nuen entrenatzen ginala talde bat, sakagula buru berdina, baina ginana indiferentiak, zauzen amak, aitak, jende oso gaztia, jende gazte ikasten zauana, beste batzula baina zauzen, eta hori izan politxat. Ginana indezberdina, baina danak helburu berdina zagon, orduan. Nire ondoko pertsona fuerte jartzen bada, ni ere jartzen naiz fuerte, orduan. Ginan danak danei animatzen eta dan gehitzen, ez? Eta gero jugunean konpetitzera, eta kristino esperientzia izan zen, nirekin konpetitzen zeuden mutilak niri animatzen, danon artean oso roiona zeon, eta horra hasi nintzen nik konpetitzeko nahi horrekin, ez? Eta oain arte. Eta gero, Euskal Herrira bueltatu zinean, crossfitakin hasi zinen, deskurritu zenun, eta gaur egun da, praktikatzen dezun kirola eta zure ogibidea ere bai. Ze crossfit box bat daukazu hemen Jurreta Durangon? Bai, gaur egun, hain dela 4 urte hasi nintzen, eta hasi nintzen oso mentalia ezberdinekin, Xabi gazte horrekin, ez? Pentsatzen dula, ez zala inoiz izertan ona izango, ez zala inoiz ez zula balio izertako. Hasi nintzen crossfitian izan zen, hasieratik, Xabi, aldezu. Eta deitu nion nire entrenatzaileai, eta galdetu nion. Atiazu preparatu munduko onenetan egoteko? Zentziten baietz, hasi ginen entrenatzen, hasi nintzen nutrizionistakin, eta jo nintzen danekin. Nire buruan apostatu nun, eta gaur arte lortu dugu mundu mailan nivel bat eukitzea, eta gaur egun ere ogibidea ez crossfitak ematen dietenan zoritxarrez, baina bai box bat dakatelako eta hortaz bizi naizelako. Lehen grabatzen hasi aurretik aipatzen nizun, ez? Nola azkenian zuk eukidezun esperientzia hau bizitzan, aberasgarria izan da zuretzako, oso aberasgarria izango da baita ere, zure ikasliak edo dian hoiei transmititzea pixkat zuk bidean ikasi dezuna, ez? Eta sentido horretan, zu nola ikusten zera referente, eredu edo maixu bezala, zure apaltasunean ere bai, supongo, baina nola ikusten zera? Ni azkenean naiz eredu oso bisuala, situazio zail batetik irten den pertsona baten, ez? Eta situazio zail bateri aurre egin dion pertsona baten, orduan. Danak dakagu bizitzan, gure zailtasunak. Neria bisualki erresagoa da ikusten, baina, nik badakit pertsona bakoitzak bere arazoa dazkala.
Orduan, nire arazoa ez da beste pertsona batena, baino haundixagoa, ez? Azkenean, nik alditut gaur egunin, gauza asko, pertsonatek bi eskukin eta bi hankakin. Instagramen flipatu egiten dut, ikusten zaitu denean edo zer gauza egiten, esatet, ostia, nola egiten du hori, Xabi? Karo, nik aldet, baina igual bi pertsonatek bi eskukin ezin du, orduan. Baina, klaro, pertsonatek bere gauza dazka ere. Orduan, ni enatorrona esatera nire arazoak beste pertsona bat, beste batena baino askoz haundixagoa diala, ez. Baina zer de usten dut edo espero dut erakusten diola horik hanbotoko komunidadi, familia isari, ez da hola ezin oskorik. Egun txarra aukidezu? Bai. Baina aldi oso buelta ban. Hau lanetik botea dabe? Bale. Faena. Aldi oso buelta ban. Fiziko gizo ze gertatu zait? Bale. Aldi oso buelta ban. Lesionatu naiz? Bale. Aldet entrenatu. Eta nik usten erakusten dietela, edo espero dut, ez da hola ezin osorik. Zuena zatoz, eta askazoin beste gauza, horri erakutsi niri kirolak. Lan egiten badet, ez da hola ezin eskorik. Eta nik nahi diet hori erakutsi. Crossfita ez dela pisu altzatzi bakarrik, edo eskuekin ibiltzia, edo soka bat igotzia. Da, zailtasun bateri, adiozula aurrein, lan egiten dezunean. Eta mentalidade hori hartzia bere behaien egunerokotasunerako. Eskolan, lanian, erlaziotan, mentalidade bat nahi diet erakutsi. Eta espero dut hori hartzia jendeak sartzia boxian erabaten eta irtetzia beste erabaten. Espero, obia, pertsona honago izaten eta atleta honago izaten. Zuri, oraintxe bertan esan dezun horrek eta baita bizi izan dezunak ere, nola laguntzen dizu zure gaur egunean ere dauzkasunean zure eguntxarrak, ze beti ondo ezin gera egon eta hori lehen komentatu dugu, ez? Osea, badaude egunak, gaur eguraldia bezala, grisa. Bai. Baina badakigu, ez? Eguzkia urtengo dela. Euskal Herrian ez dakit noiz, baina egunen baten urtengo da. Bai. Nire eguntxarrak badazkat eta asko izaten dira, ez? Baina usten dut saiatzen naizela, porque, nik crossfitan hasi nintzanean zinezko asko nazkan. Soka ez dakit egiten, salto horiek ez dakit inalko dituten, edo ez dakit pixo galtzatu izan alko deten. Lanakin lortu dut. Orduan, egun txar asko dazkat. Egun asko dazkat, nun ezin izan dut entrenamenduko helburu horiek lortu. Gaur. Baina zerrek lagundu digu ona heltzen. Entrenamenduak. Gaur ez da lortu, baina bihar etorriko naiz eta berriz ere saiatuko naiz. Orduan, pixkat memoria egiten dut, ezta? Lehen ezin zenun soka bat igo. Lan egin zenun, jarraitu zenun etortzen, etzinean, no te rendiste, eta lortu dezu. Soekin lortu baldin bezu, ze beste honekin. Ta horrela iten denet nik aurrera, ezta? Klara dago, gero nire inguruan daun, nire neskak, nirekin entrenatzen duen jendeak, oso ondo, baiek jaten duten ere egun txarroiek, ezta? Badoz egunak, ez dela nahi, ez dela nahi entrenatu, ez dakat gogorik, frustratuta nabil, baina jende honek atzatu egiten dit, ez dituzten lurrian gehatzen. Ingurua oso importantea da, ez? Eta horretan sortia eduki dezu, nik ere sortia eduki dut eta beti laguntzen du, ez? Holako pertsona honekin inguratuta gotiak. Eta nik uste dut, zure inguruak asko esaten dula, zuk nola ikusten zen zure burua, ezta? Askotan, dakau inguruak ez diala hain lagungarriak. Eta nik uste dut, kontu zibili berdegu, zeinekin ze pertsona eta inguratzen geran, porque azkenian, zure momentu txarretan, laguntza eskatzea jongo zera, pertsona bateri eta pertsona horrek
benetan maite daizu, ba, lagunduko izu, baina ez badago, ez bai oso inporta, ba, askotan juten gara lagun eta egun txarra gat, bale, ez digute ateratzen ziklo txarro hortatik, ezta? Igual, gehitu egiten dute ziklo txarro hortara. Baina, ni kontu handiriakin ibiltzen naiz, zein usten den ere inguru hortan sartzen, porque azkenian, nik nahi detena da, grupo hau, talde honek, gure artean, laguntzia. Nik ez dut bihar txalo batzuk bizkarri, ez ditu bihar txalo batzuk bizkarrian. Nik bihar dut, gaizkiten detenian, norbaitek esatia, Xabi, hau gaizkin dugu. O, Xabi, hau etu behar da. Eta asko eukidet, azkenean jendeak ikusten ditu, ostras, segondo Xabi egiten dezuna ze merito, ezta? Baina azkenean nien nator hemen pena ematera, nik ez da nahi pena eman. Ni hemen nator konpetitzera eta nahi dut munduan hobenetariko izan. Eta nire inguruak ez badit bultzatzen, azkenean ez dut aurrera egiten, konformatu egiten naiz, ez? Eta horregatik kontu handia eukitzen dut zeinik entrenatu, porque edo laguntzen gera denon artean, edo... Entzuten izun beste elkarrizketa batean, zu lehiaketa batera joten zenean, zuk zure buruakin lehiatzen dezula, ez? Zure buruan lehiakide gogorrena zu zehala. Bestieak, hor daude, baina azkenean Xabin kontra. Claro, nik ez dut entrenatzen bigarren geratzeko, nik entrenatzen dut irabazteko. Eta hau ez da lehenengo posizio hortan enfokatzeko. Da, nire entrenamenduak ahalik eta hoberenak izateko. Azkenean, nik irabazteko helburu baldin badakat, nire entrenamenduak horrelako izango ja. Baina, bosgarren geratzeko entrenatzen badet, azkenean ez da berdin izango. Lortzen dugula lehenengo izatea edo ez, horrek berdin dit. Baina helburua beti da hor. Eta ni naiz nire buruakin pertsonaik gogorrena. Igertzen da bai. Zergatik? Bakit nire barruan potentzialak aterako. Nire buruari maitasun bat diotelako. Denbora asko pasatu nuan pentsatzen ez nurai zertarako balio. Eta aski da. Bakit zer aldetenin, demostratu naiz ni neri zer aldetenin, eta nire buruan sinisten detenian zer gauza lortu ditzazkegun. Orduan, horretik ni naiz nire buruari jartzen, nire burua, ez da inor, nire inguruan, hain gogorra dela nire buruekin, ni baino. Eta ez da, ni pozik nago nire lanakin. Baina, bai, admitzeko gain naiz, gauzak hobetu inbertitutela. Eta horri eskerrez, gaude esnatzen naiz egunero, eta berriz ere agertzen naiz, berriz ere entrenatzen dut, eta hori da nire hona heldu gera horregatik. Eta hor, egin dezun bide horrek danak, eta egoerari eman diozun buelta horrek danak, adibidez, debara bueltatzen zeranean eta batian topo egiten baldin badezu bulina egin zizun pertsona horietakoren batekin, Xabi ze pentsatzen du momentu horretan? Ez diet, ez dago sentimendu negatiborik behaien ez? Ez dut justifikatzen, baina umiak dira. Eta azkenean, inporta baldin bazait, ez? Behaiei edo behaien lehengo komentarioiei indarra ematen diet, ez? Baina ez zian egiak. Ez ditu sinestan. Umiak dira eta batzuetan gainera, ez dakit kritika batek, baina bai, holako adar jotze batek gehiago esaten du egiten duenari buruz, jasotzen duenari buruz. Claro, nik ez dakit baien situazioa lehen nola zan, edo ez dakit igual etxian erosok zozkaten, edo ez, baina horrek nahi berdin dit, ez diet emango importantziari, porque ez zian egiak, eta topatzen nahi zenean burla egiten ziaten jendiakin, esango diate gaur egun, ez? Bai. Zu indartuta urten, zera honetatik danatik. Bai. Eta etorkizuna nola ikusten du Xabik? Esan nahi dut,
espero dezagun ez, baina bi harretzi kolperen bat jasoko bazendu, iruditzen zaizu, egin dezun prozeso honek danak lagunduko dizula, bueno, badakizula momentu txarrak etorri aldirala, baina buelta emateko aukera egon daitekela, ez? Indartu zaitu? Bai, jo, kolpiak ditute boxekin, pandemian ireki genuen, pixkat lehenuo, ez da izan erresa, ez? Eta kolpiak jarraituko ditute ukitzen, bizitzan, danok. Normalena da. Normalena da. Eta gainea, saiatzen basea, zure, helburu edo helmuga handixa baldin bazkazu bizitzan, oso normala da. Baina nire bizitzak erakutsi dit, situazio zail baten aurrian adaptatu behar dala, ez? Zoze txarra gertatu, ez da erresa, eta erresa da hitz egitea, ez da? Baina gertatzen danean, bale, zerrin aldet orain, situazioa hobetzeko. Nola adaptatu nahiteke situazio berdin honetara, ez? Eta hori erakutsi dik niri kirolak adaptatu. Ez da gutxi. Ez da gutxi, eta ez da erresa izan, baina ikusten, erabili dakasuna. Hau kendu dizute, hau erabili. Egokitu. Erdiak kendu dizute, beste erdi erabili. Egokitu. Hori da. Eta ez da gutxi esaten dizute. Asko ikasi dezu eta jarraitu ere hola partekatzen, eta eskerrik asko zurekin hitz egitearren. Eskerrik asko zuri.